Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gihar horiek ondo, Irurtzun inguruan dabil korrikagune hauetan. Goizean, bazen aldean ibili dira, eta ultzaman mozorotutako jendea batu zaie. Hulk indartsua eta marsupilami bihurri bat euskararen alde. Atzo, Ipar Euskal Herrian ibili zen korrika. Arratsaldean sartu ziren korrikalariak Batxe-Nafarroan, eta kilometro batzuk egin ondoren, Donibane Garazira iritsi ziren. Aurten lehenengo aldiz, Donibane Garaziko udalak korrikan parte hartu du. Gauean Maulera heldu ziren 9:30 aldera, eta egunak momentu astezinak utzi zizkigun. Amaren alabak taldea furgonetara igo zen eta abesti eskaini zion 22. korrikari. Txamanez, udakoz denek, agoelane. Nik uste garbi dagoela. Korrika egiten duten lau zoro baino askoz gehiago da, AEKaren ekimen hau. Bi urtetik behin Euskal Herri osoa zeharkatzen duen ekimen erraldoia baino askoz gehiago da. Euskararen aldeko ekitaldi jendetsuena da. Euskararen aldeko jarrera aktiboa. Euskararen aldeko kontzientzia pizteko egiten duguna. Eta gaur bereziki garrantzia du azken puntu honek, zergatik apirilaren 5 delako kontzientziaren mundu eguna. Bai? Bai? Ba, entzun. Madre conciencia conmigo encendida me pone la misma mirada serena que siendo una niña ya me estremecía me envuelve en su manto como agua cristalina. Apirilaren 5 kontzientziaren munduko eguna da. Nazio Batuen Erakundeak 2019an aldarrikatutako eguna. Eta munduan kontzientzia globalea sustatzean datza akordio politiko eta ekonomikoetatik haratago. Nazio Batuen Erakundeak gobernuei, gizarte eragilei eta oro har, pertsonei eskatzen die bakearen kultura maitasunez eta kontzientzia sustatzeko. Baina zer esan nahi dute kontzientzia hitzarekin? Kontzientzia azaltzeko zaila da. Terminoaren abstraktutasunagatik. Hitzaren etimologiari erreparatzen badiogu, hitza latinezko kontzientia hitzetik dator. Hau da, ezagutza. Ea zer dion hiztegiak. Euskaltzaindiaren arabera, kontzientzia honakoa da. Giza gogoak bere buruaz eta kanpoko errealitateaz duen ezagutza edo autoematea. Beste definizio bat topatu dut nik. Norberaren ekintzen zintzotasuna edo gaiztotasuna epaitzeko ahalmena. Norberaren ekintzen zintzotasuna edo gaiztotasuna epaitzea. Ez dio axorik baina edozein modutan arzura memori txarra historio mehatxugarria historio krudela amaiera berdinarekin errepikatzen den historioa iraia beltza igande odoltsua. Aizue gauza bat aitortuko dizuet. Askotan, hiztegietako definizioak baino, nahiago izaten ditut abesti eta olerkietan topatzen ditugunak. Zer diote gure liburuek? Nere izatearen ordu ilunenak maite ditut orain. Haiek zirelako kontzientziaren ingude garratza. Hori idatzi zuen Xabier Letek 1982an, nere izatearen ordu ilunenak maite ditut orain poeman. Eta urte berean beste hau idatzi zuen. Itzalarekin batera jakin nuen, galtzear zela espirituaren dema harrigarria. Ezabatzen zirela begirada eta kontzientzia, ilunabar sentituaren atari irenskorrean.
Kontzientzia nolakoa den nahi nuke esaten hasi. Ez dakilenak ikasitzia komeni baita lehenbizi. Zerbait sentitzen dezuten oiek. 200 urtez bertxotan bilduman, gure historiaren azken 200 urtetako bertsolaririk herrikoien bertsorik esanguratsuenak hartu eta bertsionatu zituen Xabier Letek. Xenpelar, Bilich, Elizanburu, Etxaun, Otaino, Txirrita, Basarri, Uztapide, Salvador eta Lazkao Txikiren bertsoak. Xabier Letek kantaturik. Entzuten ari garen hau, Lazkao Txikiren bertso batetik sortutako abestia da. Kontzientzia ongi pentsatuz haindegu gauza bat minia. Ura sentitzen duenarentzat ez da beti atsegina. Berandu edo goizora... gaurko egunez jaio zen Xabier Lete, Oiartzunen 1954an. Sobera ezaguna, Lete, euskal idazle, poeta, kantari eta politikaria izan zen. Idazten hasi zen eta gerora sartu zen musikaren munduan. Berak zioen bezala ustekabean. 20 urte zituela Zeruko Argi aldizkarirako artikuluak idazten zituen eta garai hartan Eztok 13 taldearen sortzaile izan ziren 2 pertsona ezagutu zituen. Joxean Artze eta Julen Lekuona. Abesti jaialdiak antolatzeko lanetan laguntzen hasi zen eta Lourdes Iriondo eta Benito Lertxundirentzako hitzak idazten. Seguran, 1976ko martxoaren 26an, berriro ere kasualitatez, abeste egokitu zitzaion taldeko kide bat gaixo jarri zela eta. Euskal abestigintza berriaren mugimendutako zutabe nagusietako bat izan zen Lete. Sasoi haiek gogoan hau esan zuen. Kantarien lana errekuperazio lan bat zen, beste ezer baino lehen. Kantatzeko era herrikoi baten errekuperatzearekin batera, hizkuntzaren eta herri kontzientziaren errekuperazioa. Ara, berriro kontzientzia hitza azaldu zaigu. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren hegoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinazez ikasia. Guazen. Zer larretan urepeleko hartzaina, mendige galetan gora. Baina Xabier Lete etzen izan kontzientzia zabestu zuen bakarra. Einaute Lorrietak ez beharra kantuan, azkenean kontzientzia ez da ez beharren itzal bat besterik dio. Eneritz Furiak abeslariak dio, maskara kantuan, giza kontzientzia itogarri hau desagertzear dagoela. Eta Liger taldeak Kaiola abestian goizeko lauretako kontzientziari egiten dio referentzia. Ze txarra den kontzientzia hori. Nahiko txarra. De kontzientzia naiz, zeko lauretan oea zopela. Etorkizuna berria. Guk kontzientziak garbi daukagu. Ez dugu pekaturik konfesatzeko eta prest gaude saio berri bati hasiera emateko. Giza eskubideen zinemaldia zarituko gara, luze eta zabal, Oiane Pardok Matxitxako filmari buruz hitz egingo digu. Bera ekoizlea eta dokumentaleko parte hartzailea da. Eta Josemi Beltranek, giza eskubideen zinemaldiko zuzendariak, aurtengo edizioaren nondik norakoak kontatuko dizkigu. Bigarren kafea hartuko genuela hitzeman genion eta hitza bete du baita Oianek ere. Egin tril ekimena barrutik ezagutuko dugu gaurkoan. Twitter bidez jendea ezagutu eta ligatzeko ekimen bat da.
honek sekretutxoak, ez dakit denetarik du barnean. Eta naizek korrikaren amaiera ekitaldirako prestatu duen gunea ere aurkeztuko dizuegu. Ba, ez gaitezen, maite duta prest daukat. Ba hori, has gaitezen. Apirilak 5 ditu eta gaur asteartea da. Zuekin dagoeneko gure txata aztoratu duen Maitena Salinas Beiztegi. Arratsalde on, Euskal Herria. Eta zuekin batzuetan haserretzen dela eta mehatxu gisa bota digu. Hori esanaz etorri da Julen Goikoetxebarria Gozogor gurera. Arratsaldeon. Eta ni Goiuri ez Arandia. Besterik gabe. Nola besterik gabe. Gure Goiuri ez Arandia. Arratsaldeon. Ba, arratsaldeon bai. Hemen gaude, bigarren kafea hartzeko prest, naiz eta batzuk ez dugun kaferik hartzen. Arratsaldeak 4 eta 12 ditu. Korrikalariek korrikan dihardute eta gu hemen dagoeneko 4 gara, baina laizzer ezagutuko duzue gure 4. gonbidatua. Baina badakizu zer gertatu den? Esan didatela nere lankideek ez dutela maite dutik prestatu. Beraz, denbora utziko diet prestatzeko eta gozatuko dugu Estitxu Pinatxoren abesti honekin.
Ba, zuek ez dakit prestatu duzuen, baina gure txatean dagoeneko bota dute maite dut ez bat, badekizue batzuetan maite dutak esaten ditugula, beste batzuetan maite dut ezak, eta beste batzuetan maiteko nukeak. Ba, gaur maite dut ez bat daukagu. Gorkak dio, gaurko nere maite dut eza osakidetza. Gaur goizan medikutara joan eta esan didate ez dagoela osasun mentaleko profesionalik. Hau zer da, osasuna ala zer. Eta Arkakusok dio, nire maite duta da ikasleekin korrikaren zuzeneko emisioa jarri, nondik doan ikusteko, eta arruitzen topatu eta hortik gutxira nire familia gehiena bertan ikusi lekukoa eramaten eta korrika. Hori bai, ederra, Arkakuso? Bueno, hace sorpresa. Zure familiarekin egin duzu hor topo zuzenekoan, joe. Eta zuk, Julen? Zer maite duzu? Ba, begira, datorren larun batean, apirilaren 9an, Bilbon, Zea Maiz taldeak kontzertu bat emango du. Eta ba, nire maite duta da gaurkoan, ba, duela 5 hilabete pasatxo, talde horretako abeslariak, Aiora Renteriak, ba, iragarri zuen, sare sozialetako mezu baten bidez, ba, umetokian tumore bat bilatu ziotela, ebakuntza egin ziotela, eta ba, bakizue kontu ilun horiek ezta. Eta ba hori, 5 hilabete eskase pasa dira eta berriz ere holtzetara itzultzeko moduan dira, beraz, albiste hori gustatu zait eta tartetxo honetara ekartzea otu zait. Entrenatu, dutxatu bazkaldu, ondoren gitarratzen du. Eta zuk maitena, zer maite duzu? Ba, begira, atzo arratsalde hartu nuen nire amarekin paseoan joteko. Bueno, paseoan, eta dendetara ere joan ginen. Baina egia da, eguneroko bizitzan, edo nire bizi konkretuan mintzet, eta iruditzen zait jende askori gauza bera pasatuko zaiola, denbora gutxi izaten dut, lan eta lan ibiltzen naiz, eta garrantzitsuena egiteko ere ez dut izaten hastia. Eta garrantzitsuena niretzako da nire amarekin kalitatezko denbora pasatzea. Ze orduan eta gehiago estimatzen dut, bueno, nire ama ikaragarri maite dut, esan behar dut, baina orduan eta gehiago estimatzen dut berarekin egotea. Orduan eta gaitasun handiago daukat bera hobeto ezagutzeko, eta ez bakarrik amatasun horretatik, erlazio horretatik, baizik eta bea emakume eta den moduan. Eta batez ere iruditzen zaidalako gure adineko jendeak, inguruan ditugunak, kasu gehiago egin beharko geniekela. Ez hainbeste presarekin, beraiekin elkarrezketak izan, ez? Askotan izan, bueno, zer bai, baino zer, askotan ibiltzen gara hor, ez? Velozidade batean sartuta. Nora ezean, goaz, korrika, ez dakigu oso ondo nora, jake korrika zari garen, bestelako korrika mota batez ari naiz, ez onaz, txarraz. Beraz, hartu dezagun benetan, hastia gure zaharrekin, eta netzako oso espresio politia da hori, egoteko, bereiek baitira, gure kontzientzia eta gure jakituria iturri. Belturra gelditzeko abesten dut, arima garbitzeko abesten dut, damina. Eta hemen dagoenez, gure gonbidatuari ere galdetu beharko diogu zein den bere maite duta. Arratsaldeon, Oiane Pardo berez. Pentsatu alduzuzuk zure maite duta. Bai, pentsatu dut. Bigarren aldia da, etortzen dela, orduan. Ikasita etorri da. Ikasita, bai. Dago, bai. Eta gainera, maitenak esan duen bezala, azkenengo boladan nabil ni baita ere korrika da lan, baina nola gaur gauza puleti buruz hitz egitera nator, gauza bat bakarrik dakat buruan, eta nire maite dut da hainbeste denbora, izerdi eta kasunetan maitasuna asko ere ematen dizuten lanak plazaratzea, hori asko maite dut. Gainera azkenengo boladan gauzak pixkat zailagoak ateatzen nahi diala, honelakoak ateatzen dienean, bai. Proiektuak erditzea. Wow. Nire maite dutak lotura estua du zure maite dutarekin. Izan ere, Estitxu Pinatxok eta bere taldeak bigarren diskoa argitaratu zuten, eta diskoaren abestiak eta ideia edo hildoa behintzat zentsura izan zen.
Estitxuk gramofonoa saioa egiten du Naiz Irratian, eta ibili zen aztertzen hilabete luzez, zentsura musikan. Eta hor, ez dakit, bere grina piztu zitzaion, eta disko bat egin zuen, zentsuratutako abestiekin, euskaratutako abestiekin. Eta zer gertatu da? Zentsura moduko bat jasan duela Estitxuk, eta Spotifyen eta horrelako plataformetan ezin izan dugula entzun orain arte. Zentsurari buruzko diskoak zentsura pairatu du. Eta hainbesteko metazentsura izan da, eta hainbesteko lana egin dute Estitxu eta ere inguruko musikariek, merezi zuela disko horrek eskuragarri egotea online. Oianek aipatu den bezala, hainbeste izerdi bota dute diskoa sortzeko, merezi zuela. Eta gaurtik, gaur topa dezakegu Estitxuren diskoa Spotifyen adibidez, esaten dizuz, baina beste plataforma digitaletan ere topatu dezakezue. Ixilik daude harriak izena du, eta kanta honek saiatzeak merezi du. Eta badakit, hemen gure erdi lankida denez, edo Naiz Irratiko lankida denez behintzat, saiatu dela eta asko saiatu dela Estitxu, eta bestiak dioen bezala merezi du, eta hementxe dugu guztiok gozatzeko. Biba zu Estitxu. Aitaren obiondoan txistuka. Baina hemen diote, nik maite dute guzkitan bazkaltzea, nik maite dut maitenaren blazer kolorea, bueno. Baldakizu ez kolore den nau? Ui, ez. Olio kolorea da. Ara, garestia beraz. Ez da gas kolorea, zorionez, ez da argi kolorea ere. Pero kaiengatik esan leudeke beren kaxaupen elkarri orpotik segigabe aldareko armaina da promesa zaina trabarik ez jarri aiei. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Emango diogu bigarren aukera egunari? Eman diezaiogu merezita dueta. Oi ama. Eman aukera. Eman aukera eta eman playari. Ui. Eman. Matxitxako lurmuturra, gure herriaren kostako zati ezagunenetariko bat izango da. Bertan Kantauri itsasoak kolpeka esnatzen baititu gure lurraren sustraiak. Itsasora begira bizi izan garen kultura izanik, ontziak arrantzarako erabili izan ohi ditugu, baina duela 85 urte, gure azena ere defendatzeko behar horretan, itsasoz ere borrokatu genuen frankismoaren kontra. ¿Y ahora qué? ¿Y ahora qué? ¿Y ahora qué? ¿Ahora qué vamos a hacer? Matxitxakoko guda 1937ko martxoaren 5ean gauzatu zen. Gerra zibilaren testuinguru itogarrian, gure kostaldeko herri gehienak errepublikanoak ziren bitartean, itsaso zabalean kontrakoa islatzen zen. Kantauriko itsasontzi indarrek ekipamendu urriagoa zuten armada matxinatuarenekin alderatuta, eta goi kargudun askok general frankistekin tratuak zituzten. Egoera hau izanik, Eusko Jaurlaritzak Euskadiko itsas armada laguntzailea sortu zuen. Ontziak arrantza ontzi armatuak ziren, eta eskifaia arrantzaleak eta marinelak, ia prestakuntza militarrik gabeak.
Gizon haiek konbikzio osoz jokatu zuten bere lurra eta familiak defendatzearren. Eta ala bihurtu ziren gerra zibileko itsasgudu neurrigabe eta sineste zinenetako baten protagonista. Que algo horrible iba a pasar con la cola por delante. Salen los peces del mar, dicen que para los que no han amado. Ez dut uste inork zalantzan jartzen duenik, familitik datorkiguna ia saiestezina zaigun oinordetza dela maiz. Arnasaera automatikoan hartzen dugun moduan, badela ere gure etxeetan ikusi eta ikasi dugun hortatik, gure azal bilakatu dena eta misioak batzuetan norbanakoak izatetik, familikoak izatera ere pasatzen direnak. Gure datorren gonbidatuak hortik badaki, bere aitak, Juan Pardo Sangilek, historiaren atalau ikertzen eta ikusarazten eman baitzuen bere bizitza osoa. Eta bera alaba, Oiane Pardo Perezek, egun bere aitaren faltan, baina berak lortutako ondorio eta egindako bide luzearekin, film dokumental bat ekoiztu du, Matxitxako. Oiane Pardo Perez, arkitekta da formazioz eta moda diseinatzailea ere ofizioz. Gurera etortzen den bigarren aldia da. Lehenengoan, Amarenak, bere ropa jasangarria sortzen duen marka aurkeztu zigun. Moda eta diseinuaren bidez, euskal kultura eta ondarea berreskuratzeko helburuarekin sortu zuena. Oraingo honetan, bere jomugatik ez oso urruti, dokumental bat josi du ekoizle gisa. Arratsaldeon, Oiane. Arratsaldeon, Maitena. Nota ekipo. Bigarren kafe hartuko genuela esan genuen eta hemen zaude. Eta hemen zaude. Bai. Asko gustatzen zait horrelakoak gertatzen direnean, ze ez da lehenengo aldia, gu beti gure gonbidatuei, gu gonbita botatzen diogu eta batzuek eskertzen dute eta bueltan etortzen dira eta oso politia izaten da, ze kalderak desberdinak izaten dira, pixka bat ezagutzen zaituztegu eta ez dakit. Proiektuak ere horrela direlako, alegia. Hemen baditugu sortzaile ugari eta disiplina anitzetan aritzen zaretenak, ez da hoian, badago esaldi bat, esan nahiko nukeena, ez? Elkarrizketa horrela ofizialki hasi aurretik, eta kontatu diguzu gainean nork esaten duen, eta hortik tiraka hasiko gara. Ados? Matxitxakoren inguruan hitz egiten, dokumentalaren inguruan hitz egiten. Hau da esaldia. Nahiago izan zuten euren bihotzaren kemenarengatik hil amore eman baino. Beti Leigh Lewis ez da zun. Nor da bera? Bera, imaginatzen dut asko bere semearengatik ezagutuko degula, aktore famatua. Eta, bera egontzan Ingalaterrakoa da, eta gerra garaian hemen Euskadin egontzan, eta, beste askok bezala, harrituta, gaur gertatzen ari den bezala, harrituta geratu zen hemengo egoerarekin, eta batez ere, Matxitxakoko borroka horren berri izan zuen baita ere, beraz egon, jurnalista ateratzen zaitu. Kazetaritza lanetan hemen. Internazionala izateak zer duen. Ulertzen zaitugu, guri berdina pasatzen zaigu. Hizkuntzak, Maitia, hizkuntzak. Kazetaritza lanetan zegoen hemen, eta horretaz aparte, Navarra deitzen den poema bat idatzizun, ingelesez, baino dago itzulita baita erderaz eta euskeraz, eta film dokumental honetan agertzen dira berak idatzitako parrafo batzuk eta esaldi batzuk. Matxitxako guduan zer gertatu zen? Horrela pikin bat behintzat labur, egongo da jakingo duenik, baina kaso beste batzuk ez. Martxoaren bostean, 1937ko martxoaren bostean, zer gertatu zen gure kostetan? Esan dezun bezala, garai hartan, kostan, itxasoan batez ere armada frankista zeukan indar gehiena, eta, ipatu dugun gudontzi dionek laguntzaile lanetan aritzen zian.
Orduan, itsasontzi bat zegoen Baionan, eramaten zitunak pertsona zibil ugari, baina horretaz aparte, eta nahiko interesgarria da, sortu berri izan zen Eusko Jaurlaritzak ekoiztu zituen txanpon batzuk, zeraman, eta, txanpon horiek Bilbora ekarri nahi zituzten. Orduan, sekiten frankisten itsasontziak hortik zeudela, eta lau bou, berez bouak dia bakaia ontziak armatuta, erdi armatuta, eta hoietako lau bou juntzian eskolta lan horiek egitera, Baionatik Bilbora ontzi hau eskoltatzeko. Nola gerran zeudeten, irratiak itzalita, argiak itzalita, gauez, eta gainera, kriston tormenta etorri zan, eta, badakigu nola dan hemengo ekaitzak, hori, ez, itxasontzian, itxasoan, que imaginatu, goiza piztu zanean, bost ontziak galdutak zeuden, eta bapatean, hoietako bi, deitzen ziela bou Gipuzkoa eta bou Bizkaia, Kanarias gurutze ontziarekin gurutzatu zian, gurutze ontzia hau zan armada frankistako ontzirik handiena, zan bost aldiz handiago, 700 piko pertsona zitun barruan, eta beste bouak zituzten 40 pertsona, bou bakoitzak zitun, igual kainoi bat edo bi, eta Kanarias euskan 20 piko, ideia egiteko zeintzan aldea, ez? Eta, noski borrokan hasi zian, euskal bouak alzuten inean erantzun zuten, baina ez zuten ezer asko egiterik, baina hala ere jarraitu zuten borrokan, eta, ez dut borroka guztia kontatuko, baina, azkenean, noski galdu egin zuten, baino nolabait simbolo bihurtu zen borroka hori, zeren naiz eta hasieratik galduta egon borroka hori, Euskal Marinelek borrokan egin zuten eta saiatu zuten bere asana defendatzen. Eta trailerra ikusiko dugu. Ikus dezagun. Irudietan azaltzen da hoian, Pues este era el despacho de mi padre, de Juan Pardo. Pues a pesar de que era funcionario de Hacienda, dedicó toda su vida a la investigación histórica y en especial a temas bélicos. Y había un tema en concreto que le interesó muchísimo, al que le dedicó muchísimo tiempo y esfuerzo, y era la Marina de Guerra Auxiliar de Euskadi. Fue una fuerza naval que creó el gobierno vasco durante la Guerra Civil, en el año 36. Y hubo un episodio que fue especialmente simbólico, y este fue la batalla de Machichaco, que tuvo lugar en Vizcaya, en el cabo Machichaco. Fueron 4 bous que básicamente eran los barcos bacaladeros, que fueron el Donostia, el Navarra, el Guipúzcoa y el Vizcaya, que se tuvieron que enfrentar al Canarias, que era el buque insignia acorazado de la Marina franquista, y a ojos de la población se vio como un símbolo de lo que el pueblo vasco estaba dispuesto a dar y lo que estaban dispuestos a luchar por su libertad. Hor kontatu du Oianek, ez? Nola bere aitak naiz eta ogasuneko funtzionario izan, bazuen bere afizio txiki handi gura, eta nola historia oso gogoko zuen, eta nola bereziki Matxitxako gertakari hau interesatzen zitzaion, eta nola ibili zen ikerketa lanetan. Eta orain ikusten ditugun irudietan animazio ere ageri da, ze azkenean, 1937 inguruan ari gara, hau da argazkiak egon badaude, baina bestelako materialak ere behar izan dituzte, zure aitaren bizitza osoko ikerketa lana irudikatzeko. Noiz hasten da zure aita, ze badakit 1938an hor badagoela ez mugarri bat, ez? Bai.
hor argitaratuzun, ikerketa, basdakit, bizitza osoa. Baina urte hortan, zen hori baino lehen, bazitun artikuluak eta liburuzka txikiak argitaratuta, baina urte horretan aurkeztuzun bere lehen, tema honi buruz, bere lehen liburu potoloa, esate baterako. Eta horrekin batera, egintzan Donostiako Itsas Museoan, erakusketa bat baita ere. Eta, nola baita izan zen, gai honi buruz egintzan ekitaldirik handiena, ikerkuntza aldetik, eta garai, egun hortan, inaugurazioan, elkartu ziren lehen aldiz, familia guztiak, eta baita honen inguruan, adituak eta interesa zuten pertsona guzti horiek. Orduan hor erabaki zuten Matxitxako elkartea sortzea, eta handik aurrera elkarte hau izan da nolabait honen memoria bizirik mantentzen saiatu dan elkartea. Ekitaldi ezberdinak sortuz, omenaldiak eginez, baita bizirik zeuden pertsonei eta holakoak. Hemen txatean diote, soinu banda itxura ona du eta trailerra ikusi dugunean entzun dugu eta arrazoiatzaio falta Riberroki. Sara Zozaia, dago atzen, Inigo Serruia ere, konta eguzu nola izan da beraiekin kolaborazioa, eta nola egin duzu hain berezia den soinu banda ulortzeko. Egia esan, gaizki dago igual ni ezatea, baina nik uste soinu banda izango dela dokumentalaren sorpresetako bat, niretzat da, pasada bat. Eta, dokumentalaren ideia azkenean zan nolabait historia hau bestera batean kontatzea, jendeari, batez ere jende gaztearen gana iristeko eta jende berriari kontatzeko. Eta, uste genuen gainera, azkenean genitun elkarrizketa asko, artxibo irudi asko, baino behar genuen nolabait, daude momentu asko oso tentxoak diana, eta nolabait musika beti hori lasaitzen laguntzen du, eta lotzen laguntzen du, ez? Eta, gu, maitena baita horregatik ezagutzen dugu, garaia hartan, geunden Donostiako Tabakalera eraikinean Kutxakultur coworking batean, proiektu kultural ezberdinak, eta bertan ezagutu genuen Sara Zozaia eta Inigo Serruia. Eta, Jesus Lakorte, dala zuzendaria, dokumentalaren zuzendaria baita, batez ere Serruiarekin egin izan zituen beste lan batzuk, eta ondo moldatu ziran, eta nola nahi genion nolabait puntu berritzaile hori ematea, haien gana jo genuen, eta Sarak baita ere kontatu genionean historioa, eta erakutsi genionean hasieran aipatu dugun Cecil Day Lewisen poemak, txundituta geratu zen, eta momentu baten idatzizun dokumentalarako zehazki, idatzi dizun abesti bat, superpolita, aterasun gainera uste txikitatik idatzita zeukan melodia bat, eta gero testu hau jarri zion, eta Inigo Serruiak eginduna da dana lotu, eta gero aparte baita Jesusek eskatu zion itxasoan tradiziozko abestiarei beste buelta bat ematea, eta horren bertsio bat egin du. Eta gero horretaz aparte, uste trailerrean entzuten dana, da Bermeoko abesbatzak egindako abestia baita ere, nahiko berezia dela, zeren da eusko gudariak abestia, baino letra aldatuta, eta da eusko arrantzaliak. Eta baita esaten duna, da hori, arrantzalekin, itxasoarekin, Bermeoko galernararekin zerikusia duen, abesti bat. Hiru tema horiek daude, baina oso bereziak eta oso politak. Sorry, Father, thought this never ends, but I can't stop this holiday. Every tale you told me is beautiful. Bide batez entzuten ari garen abesti honek Big Fish izena du, Serruiarena da, eta oso aproposa gaurko gaierako, ez? Arraina handiak, barko handiak eta itsasoa. Olatuak datoz gainea, tarteka. Zenbat disiplina anitzeko, artista, arkitekta, diseinatzailea zara, baina gustatzen zaizu gaina beti ere besteekin elkarlanean aritzea.
Eta batez ere, zu atzera begiratzen duzu, baina atzera begiratze horretan orainera ere ekarri nahi izaten duzu. Hori aitatik ere datorkizula esan genezake, ikusita, ez? Guzti honen ideia. Noiz hasten da momentu hori, noiz ikusten duzuzuk edo nolabait zure aitaren testigua zuk hartzen duzu guzti honi jarraipen emateko? Historio baita, polita gogorra ez dakit da hori baita ere, nire aita orain dela urte batzuk hil egintzan, eta, garai hartan, beraia gaixorik zegoela, ni Shanghaiera jun behar izan nintzen lanera, eta, aruntza juten nahi nintzena, juteko nintzenean, esan ziren, gertatu zen gauza bat, Gipuzkoa Bogoaren kapitaina, Donostiarra zala, azkenean gerra zibila eta gero, bigarren mundu gerran Shanghaien amaituzun bataiatzen baita ere. Eta orduan, Txinan, hori da. Eta orduan aruntza jutekoa nintzenean, aitak santzian, gainera bertan Euskal Etxea dago, emango izizut liburu batzuk aruntza eramateko, eta bar. Eta orduan, klaro, nijo nintzenean, esan zidaten, saio zu aitari bisitan datorrenean, itzaldi bat edo antolatzeko, eta klaro, nera aita ja gaixorik zeon, eta esan, eskezingo da etorri. Eta esan zian aitak, baina ni ez naiz jungo, baina zu egingo dizu itzaldi hori. Orduan, kosta egin zitzaidan pixka bat egia esan, baina eskenean hori antolatu genuen bertan itzaldi hori, Shanghaiko Txinako Euskal Etxean, eta erakusketa bat antolatu genuen baita ere, eta egia esan kriston arrakasta izan zen. Zeren, bertan elkartu ginen Euskaldunak ginenok, baina baita ebila Euskadi zertzan ezekiten pertsona asko, mundu osoko pertsona asko, eta oso polita izan zen. Eta, azkenean nik esan nuna, edo esan nionan ere aitari izan zen, ni ezingo dut, edo ez naiz ikertzaia, ez dut zure ikerketekin jarraituko, baino beste era batean kontatzen saiatuko naiz. Eta, behintzat, diseinu alde hortatik hobekuntza hori eskainiko dut. Eta hola hasi izan, eta azkenean handik aurrera norbaiti edo norbait eskatzen zutenean honi buruz hitz egiteko, nik tokatzen zitzaidan. Zera politean, pasatzizun, testigua. Basekien. Ez dena ez joan, zer horrek egin beharko duzu, eta mendik aurrerakoak, horrelakoak izango dira. Zorionez. Zegia da zuk diozuna, zure aita agian, teknikotasun batetik ikusten zituela gauza hauek, beharrezkoa dena ere, ez da, ikerketa aldetik, baino zuretzat komunikatzea oso garrantzitsua da, hori gizarteratzea. Eta hemen ere, esan behar dugu, Matxitxako estreinua bihar dela, giza eskubideen zinemaldiaren barruan egingo dena, arratsaldeko 7:00, eta honek badu memoriaz, honek badu baliabide pedagogikoa ere izan daiteke dokumentala hau, eta egiten duzun hori. Nola ikusten duzu, errefuxiatuekin ere zerikusia badu historia honek? Guztiz, azkenean Gudontzidianek egiten zuen lanetako bat zan justo hori. Errefuxiatuak eramaten zituzten ontziak, eskoltatzea eta laguntzea. Gainera dokumentalan ikusten dira, adibidez irudi batzuk, los pelos de punta, garaiko irudiak ikusten dienean, azkenean aurrak, nola gurasoak usten dituzte aurrak itxasontzidetan, eta, leku ezberdinetara gerratikat, azkenean. Hemen gutxira gainera izango dugu, esan dugu lehenago, Jose Miguel Tran gurekin, zuzendaria, giza eskubideen zinemaldiko zuzendaria, eta horren inguruan ere zabal arituko gara. Zer espero duzu honekin, ze erditze prozesu bat izan da, 5 urte edo eraman dizuetena, Jesus Lakorte hor dago, zu zaude, bereziki hor, muinean, beste pertsona batzuk ere izan dituzue, aldamenean. Zer sentituko duzu bihar, Oiane, edo zer uste duzu sentituko duzula? Egia esan, orain nagoz hainbat, korrikan esan dezun bezala, dana ondo lotzen eta dana prestatzen, ez nago asko pentsatzen hortan, baina pentsatzen dut aitaren gana asko pentsatuko dudala, eta posik egongo nahi, zeren azkenean guk dokumental hau egitea pentsatu genunean, gure behintzat nire asmo bakarra zan, ahalik eta jende gehien ikustea, eta ahalik eta jende gehien ezagutzea historio hau,
eta hori da asmoa, eta gainera gaur goizan egon gea Josemirekin, eta esan digu dela, zinemaldi guztiko pelikularik, beteena dagona orain arte behintzat. Ara, bueno, nian izango naiz. Eta nirekin bagoatz batzuk bai. Eta, oraindik daude sarrerak salgai, osea, ni neukan pixkat beldurra, ez negun betetzen, eta ia beteta dago, osea, posik horrekin, eta bai. Ze garrantzitsua den batez ere esaten ari ginena, ez? Pedagogia, divulgazioa, komunikatzea azkenean izan garen hori, zenik pentsatzen dut gure entzulen artean egongo direla, esaten dutenak, zerbait aitua nuen, baina ez nekien zehazkin zer pasatu zen, eta bapatekoan, hementxo dugu, gurera ekarri dugu, eta gurera ekartzen dugun bezala paralelismo asko egin ditzakegu, ez? Gaurko egungo errealitatearekin, eta hori ondo etortzen zaigu konturatzeko, dena ez dagoela hain urrun, onerako eta txarrerako. Beraz, disiplina anitzetik abiatuta asko egin daitekela. Bukatzeko, nor izan da margolan ederroiek egin dituena, ze, hor badago gorpuztuta bestera batez, ezin esan den hori, ezin daiteken hori ez da? Bai, lehen esan dezun bezala, garai hartan bai zeuden argazkian, baina adibidez borrokari buruz, argazki bat dago bakarrik eta oso txarra. Baina geneukan gauza bakarra, zian 4 margo, Davidko egindakoak, eta, bai da egia, Jesus Lakortek zuzendaria asko gustatzen zitzaion Koteka Matxoren estiloa, bera da animazioa egin duena, eta, berarekin bildu zanean, esan zion, ze daukagu, zerekin lan egin dezakegu, eta esan zion, daukagun gauza bakarra da argazki hau, eta 4 margolan hauek. Eta Kotek margolan horiek ikusi zituen, eta esan zion, hau kalitate handian lortzen baldin badegu, honekin egingo dugu lan. Eta margoiek dia Eusko Jaurlaritzarenak, beraz, haiek, kalitate handian eman zizkiguten, eta horiek animatu ditu. Apaiz Kartzela filmean Koteka Matxok egin zituen animazioak, pixka bat historia berdina zen, ez zegoen irudirik eta dokumentala osatzeko, berak egin zituen marrazkiak eta sekulakoak izan ziren, ikusteko aukera izan genuen, eta trailerran ikusi dugunagatik Matxitxakoko marrazkiak ere oso bereziak dira. Oso bereziak dira. Bai, oioi purdia jartzen dizu, irudiak berak, historioak berak, musikak, oso unkigarria, eta ea horrek ere pentsatzera garamatzan eta akziora ere behar dugu eta gure aulkitik pitin bat mugitu, ez da, Oiane? Bai, behintzat gogoraraztea eta hori, eta jakitea nondik gato zen, ez? Eta esan dugun bezala, azkenean zenbat kostatu dan onera arte iristea. Haze puzle ederra osatu duzun, ze hemen daukago aitaren transmisiotik eta aitaren afiziotik Matxitxako, baina ezagutu genuen amonaren kaikuaren gatik amarenak proiektua, beraz bi ardatzak eta bi adar horietatik segulako zutabe ondu duzu eta puzle osatu duzu. Bai, osatzen nabil oraindik. Oraindik badu honek zer egina eta zer esana. Beraz, 3. da 4. da 5. kafea ere hartuko dugu berarekin ziur. Oiane, mila esker. Bihar ikusiko dugu elkar estreinaldian, arratsaldeko 7:00 Donostiako nun? Victoria Eugenia Antzokian. Victoria Eugenia Antzokian. Giza eskubideen zinemaldiaren barruan. Mila esker, zorionak lantalde osoari, eta segi horrelakoak egiten, eta guri eskaintzen. Mila esker. Jo, mila esker, zuei baita, kafe gonbiteagatik, eta nahi ez duten arte. Laizter arte, seguro. Aurrera egingo dugu, Josemi Beltran dagoeneko zai dugulako. Baina berarekin hasi aurretik bidaiari ekina abesti zoragarri honekin utziko zaitu segura minututxo batzuk. Mastan lotu dantzari esanekoa, biluzi jarri itxasoari tximistak eskertzeko, mila loti esnatzeko da noiz, mila loti orain ezpada noiz, lemartu benak astu, apurtu zenbait arau, errega
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Eta gaurko egunez zendu zen 2003an, hemen atzean aditzen dugun ahots indartsu eta eder hau. Edwin Starr, 61 urte zituela bihotzekoak jota zendu zena. Soul kantaria Motown etxekoa The Temptations taldearen War kantu mitikoaren bertsio honekin egintzen ezagun Edwin Starr. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gelditu makinak. Energia ez da galtzen edo sortzen, transformatu egiten da. Aipu ezaguna eta onartua, ados, eta gainerakoa, materia sortu aldaiteke. Denbora galdu, elikagaiak ekoitzi, aldapako sagarraren puntara abiatu. Azti ikerketa zentroko Xabier Irigoienekin eseriko gara itsas elikagaien ekoizpenaz hitz egiteko. Adarretatik joateko asmoz edo ez, auskalo, Arantxa Idieder dugu zain Silbi Errotabere erlezain eta hezitzailearekin egon baita. Kanona osatzeko berriz, 3. eta 4. ahotsean datoz Danele Sarri Ugarte eta Ainhoa Gutierrez liburu eta zine gomendioekin. Nor, bere tonora, astear baita Gelditu makinak saioaren 2. denboraldiko 25. atala. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Naizgunea, igande honetan korrikaren amaiera festan. Zuloaga plazako naizgunean ordu 1:00 aurrera elektrotxaranga eta gazte sortzaileen emanaldia. 4:00 lamiak, 5:00 mugan. Eta festa borobiltzeko 6:30 aurrera ETS. Txosnak ere izango dira jatekoa eta edatekoarekin eta 3:00 aurrera musikaria irratsaio berezia naizgunetik bertatik, gonbidatu bereziekin. Eta goizeko 10:00 hasita informazioaren aria berezia, korrikaren amaiera zuzenean entzun eta ikusi ahal izateko. Naiz eta naiz irratia, hitzekin. Zuekin batera, aize horrek, bultzatuko du atea, itxi arte, etxea uztu. Iragan ostiralean hasi zen Donostiako Giza Eskubideen Zinemaldiaren 19. edizioa, Antzoki Zaharra, Victoria Eugenia eta Tabakalera dira, besteren artean, gai ezberdin ugariren inguruan egindako pelikulak eskaintzen ari diren aretoak. Eta emanaldiak, apirilaren 8 bitartean, hau da, datorren ostiralera bitartean, jarraituko dute. Horixe izango baita, jaialdiaren amaiera eguna. 18 film luze, 12 film labur, haur eta gaztei zuzenduriko saioak, Kresala Zinekluba, Abidin Kaiz Sale ikusentzutekoen formakuntzarako eskolaren inguruko saio ere bai azken egunean, bete-beteko astea dute jaialdiaren bueltan, eta gitarra trinko hori aletzeko, eta jaialdiaren inguruan hitz egiteko, bigarren kafera gonbidatu dugu, Josemi Beltran, Giza Eskubideen Zinemaldiko zuzendaria. Arratsaldeon eta ongi etorri, Josemi. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz. Ondo, zu ere bai? Ondo, ja festivalaren erdian, esan dezakegu, eta bueno, aurrera.
Aipatu dugu, Josemi, ostiralean hasi zela jaialdia, eta erdiparera iristen ari zaretela. Konta iguzu, nola joan dira lehen egun horiek? Bueno, nire ustez mementu, hunkigarriak eta interesgarriak izan dugu, bai zinema eskaintzari dagokionez eta solasaldian hemen izan dugun pertsonekin, aipatuko nuke bereziki, orain hitz egin duzue Matxitxakoren inguruan eta bihar ikusiko dugu, baina adibidez, pasaren larun batean izan genuen goizean, gainera, eguerdian, Matrioskas dokumentalaren emanaldia, eta hori benetan baita polita esan zen, nire ustez. Hango protagonistekin, memoriari buruz hitz egiten, eta gerra zibilaren inguruan, baina baita ere, orain Ukrainian geltatzen ari denari buruz, eta hori egin eta gero, hitz egin dugu denetik, hitz egin dugu kazetaritzaren inguruan, ikerketa kazetaritzaren inguruan, atzo izan genuen baita ere, solasaldi interesgarri bat, etxebizitza eskubideari buruz, emozioak egia esan, pertsonak eta historioak egunero eta batez ere publikoaren ekarpena eta erantzuna polita izaten ari da baita. Gai asko aipatu dituzu, Josemi, izan ere giza eskubideen urraketak etengabeak dira, ez da nahi baina gehiago dira oraindik ere. Bai, eta, ojala festivala ez genuke inoiz egingo etorkizunean, baina zoritxarrez hala izan behar da, eta jarraituko du izaten, hemen edo beste leku batzuetan, Afrikan, Asian edo non, gerrakan daude beti, urraketak daude betian, violentzia, baina zergatik ez, baita itxaropena eta eredu baikorrak eta eredu, energiaz beteko ereduak, ez da bakarrik tragedia eta drama, edo tragedia eta dramaren aurrean eta urraketen aurrean baita ere, pertsonen indarra adierazi behar dugu eta hau bezalako zinemaldia, izan behar du baita itxaropena eukitzeko gunea. Bai, eta Maietz, eta bada, eta zorionez zenbat lan on egiten duzuen, eta ze eskaintza interesgarria, anitza, baina bereziki aurten bai nahi izan duzu ez da, Josemi, guda, gerran, ematen diren egoera horiek ere oso, erdian jartzea, ez da? Adibidez, oraintxe bertan, izan dugu albiste triste bat, gurekin egon zen zuzendari bat, 2011an, gure zinemaldian egon zen Lituaniako zuzendari bat, justu hildute Ukrainian, zegoenan filmatzen gerrari buruzko dokumental berri bat, bere garaian bere opera prima aurkeztu zuen, eta kasu horretan Txetxenian kokatuta zegoen lan hori, eta, justu irakurri dugu orain albistea, zoritxarreko albiste hori, eta, justu baita ere Bego del Tesok aipatu du eskenatokian, oraingo aurkezpenean, eta horrek adierazten du, ze kemena duten hau bezalako sortzaileek, eta nola, beti zinema edo kultura egitea edo sortzea ez da erraza. Batez ere, horrelako lekuetan, zentsura dagoenean, guda dagoenean, beste arrisku batzuk daudenean. Eta Ukrainia, zuk aipatu duzu, Ukrainia esango dugu izpide baita, ostegunean, Trenches dokumentalaren eskutik, horretarako bi aditu izango dugu eskenatokian, alde batetik Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta Mario Saavedra kazetaria, lurraldea ondo ezagutzen duen pertsona bat. Gure erronka beti da, konfliktuen edo egoeren arrazoiak ezagutzea hobeto. Aktualitatez aparte, arrazoietan sakondu eta hausnarketarako tarteak irekitzea.
Josemi, aipatu duzu aktualitatearen lehen lerroa zaratago dauden historiak eta kontatzen ere saiatzen zaretela eta giza eskubideen urraketak, baina ez dakit aktualitatearen lehen lerroan dagoen egoera bat, edo giza eskubideen urraketa bat, kasu honetan Ukrainaren egoera aipatu dezakegu, horren inguruan ari zaretenean ez dakit publikoa sentsibilizatuago edo nabaritzen duzue? Bai, duda barik. Horrek laguntzen du, hurbiltasun hori laguntzen du. Bestaldetik adibidez, aurten Saharako zinema eskola jasoko du gure ohorezko saria. Gure lehenengo aldiz emango dugu sari kolektibo bat, 10 urte betetzen dituzte zinema eskola horretan, Saharan, eta Sahara beti egonda gure zinemaldiaren agendan. Donostiako udalak duen harremanagatik eta gizarteak duen harremanagatik Saharako herriarekin, baina baita ere zoritxarrez, orain aktualitatean, azkenengo astean, aktualitate gehiago hartu du, eta, dago interes handiago bat, emanaldi horretara joateko, eta, gore gonbidatuekin hitz egiteko, handik etorriko diren gonbidatuekin hitz egiteko, eta baina zoritxarrez azkenengo, 10 urte eta gehiago, daramagu Sahararen inguruan hitz egiten eta hausnartzen. Eta orain, bergirik, naiz eta albisteak daudenean, naiz eta onak ez izan, morboa esateagatik, hasten da, dudarik gabe. Aipatuko dugu, esan duzu, jaialdiko azken egun horretan, Abidin Kait Sale, Saharako ikus-entzutekoen formakuntzarako eskolaren inguruko saio egingo dela, ja da 10 urteko ibilia duen eskola, eta horren inguruan, 3 film labur eskainiko dira, nolabait ere, formakuntzarako eskola horren bidez edo ekoitzitakoak direnak, The Price of Beauty, Searching for Tirfas, eta Tufa izango dira 3 film horiek, eta ondoren solasaldi izango da, ezta? Interesgarriena kasu honetan nire ustez da, nola beraiek sortzen dituzte bere historio propioak. Guk, jakina, hitz egin behar dugu politika eta gizarteari buruz, baina beti kultura eta kasu honetan zinema erabiliz, eta haiek, duela 10 urte hasi ziren zinema eskola hori tresna gisa hartzen, eta hemen laburmetrai hauen artean badaude komediak, badago aldarrikapen politikoa, jakina. Nik uste emanaldi horretan solasaldia benetan oso interesgarria izango dela, ikasle ohiak, eskolaren ikasle ohiak izango dugu, eta baita ere bere arduradun akademikoa, eskolaren arduradun akademikoa, eta Sahara Festivaleko zuzendaria egongo dira, eskenatokian. Eta, ziur nago, ez dugula hitz egingo bakarrik zinemaz, baizik, eta, han zinema eta kultura ezin dira banatu gizartearen errealitateaz. Bai, zezuk esan duzu ez, beraientzako eskola hau tresna bat da. Hori da, eta guretzat ere, zinemaldia, jakina, kalitatezko dokumentalak, kalitatezko filmak eskaini behar ditugu, baina zinema izan daiteke gauzak ez dakit aldatzeko, baina bentsat beste egoera batzuk eta munduari begirada desberdinak eta anitzak botatzeko tresna bai, eta leiho hau urtero irekitzea, hori da garrantzitsuena guretzat. Beti ikuspuntu kalitatezko ikuspuntu batetik eta ahots anitzak entzuten. Josemi, aurtengo kartela, beti egiten dituzue kartel batzuk oso, nola esango, oso indartsuak, mezu handia izaten dute, oraintxe ikusgai dugu, ikusteko aukera dutenentzat. Bertan azaltzen da Nilofar Bayat, aktivista eta saskibaloi jokalari afganiarra. Egun hauetan ere, giza eskubideen zinemaldian parte hartu duena, atzo bertan egontzan, ez da, solasaldi batean, eta konta iguzu, zergatik, jendeak ulertu dezan, zergatik da aurtengo kartelaren protagonista.
Bueno, normalean aurreko urteetan beti gure posterrak nahiko simbolikoak edo abstraktoak izan dira eta ez dugu inoiz erabili benetako pertsona bat, izen eta abizenekin. Eta kasu honetan Nilofar Bayat, benetan da benetako pertsona, benetako errefusiatua, Afganistanetik etorrita, gure artean orain dago, Bizkaian, Bilbon, saskibaloi talde hontan, eta bai, hori da bidaideak, eta berak onartu zuen diseinatzailearen eta argazkilariaren ideia, berak onartu zuen, eta emaitza ikusi genuenean, ze irudikatzen duen, bai bere jarrera, bai inklusibidadearen inguruan daukan mezua, irudi horrek, baita ere, baloi horiek puskatuta edo zulatuta. Agian ez duzu bere historia ezagutu behar, kartelaren indarra hartzeko edo ulertzeko, baina bestaldetik badago historia potente bat, bere atzean, eta horrela kontatu zuen atzo, errefusiatuak eta pertsonen mugimenduak dira, erronka mundiala, eta beti egongo dira gure festivalaren agendan, adibidez gaur, Norte Salvaje dokumentala izango dugu, hemengo mugaren inguruan, Iruneko, Frantzia eta Espainian arteko mugaren inguruan, eta berak komentatzen zuen, ez ahaztu Afganistan, orain gertatzen ari denarekin Ukrainian, ematen du gure arreta jartzeko ez dakit, ahalmena edo badaukala muga, baina ez dugu ahaztu behar, beste leku askotan, gerrak jarraitzen dutela, eta agian ez daukate hain erraz, gakoen artean, salbatzea, Europan sartzea, edo errefusiatu estatu hori lortzea. Eta hori, Afganistango kasuan argi eta garbi dago. Eta batez ere gainera, emakumeen egoera. Hori ere, eta horri buruz ere hitz egin nahi zuen Nilofarrek. Munduko iaia estatu bakarra orain, debekatuta dago emakumeentzat kalean bakarrik ibiltzea eta ezin dute hezkuntza bat jasotzea. Hori da, ezinezkoa da, ezin da pentsatu gaur egun eta 21. mende ez dakit nola esan, desastros honetan. Josemi, aipatu dugu Afganistaneko kasu hori, oker ez banago iazko abuztuko kontua da, eta badirudi sekulako denbora pila pasa dela Afganistaneko gertaera horretatik, orain Ukraina daukagu. Hain azkar bizigaren honetan eta fokua batetik bestera hain azkar pasatzen dugun honetan, are eta garrantzitsuagoa da, zuena bezalako jaialdien lana, fokua ez dagoen lekuetan fokua jartzeko ahalegin hori egitea. Bai, eta orain bezalako urteetan nik uste dut gehiago, gero eta beharrezkoa izan behar dela, zeren, ematen du gauzak ondo edo lasaiago daudenean, besteen arazoak ezagutzea edo besteen arazoen gandik, kezkatzea errazakoa da guztientzat edo, baina gauzak gaizki daudenean edo gure arima, gure espiritua, batzu dagoenean, bagian ez dugu hainbeste nahi, besteen desgraziak edo besteen arazoak ezagutzea, eta hori uste dut pandemiarekin areagotu egin dela asunto hori, eta horregatik nik pentsatzen dut, gu bezalako ekintza bat, indar gehiago sartu behar duela berriro, azpimarratzeko ze garrantzitsua den empatia, elkartasuna, gutxienez minimo bat, kuriositaten minimo bat, edo empatia minimo bat besteengan, zeren ikusten ari garen bezala, gauza hauek gerta daitezke edonon, oso gertu, eta badugula kezkatzeko arrazoiak gure ondoan. Gure etxeetan, gure kaleetan, eta elkartasunerako mugarik ez dugu jarri behar.
Josemi, balore batzuk aipatu dituzu hor, eta jaialdiaren ataletako batean, aurre eta gaztei zuzendutako 3 saio ere badira. Animaziozko 2 film, Zutik Euskal Ekoizpena eta Tximinuen Izarre, Suedia eta Norvegian eta Danimarkan egindako ekoizpena, eta Maixabel filma sartu dituzue saio hoietan. Aipatu dituzuen balore horiek gaztei transmititzea eta gaztea kontzientziatzearen garrantzia ere jaialdiaren beste zutabetako bat izango da. Hain zuzen ere, gaur goizean, izan dugu Maixabelen lehenengo emanaldi, goizeko emanaldia, 300 ikasle baino gehiago egon dira Victoria Eugenia Antzokian, institutuetako 300 ikasle inguru, eta Maixabel Lasa bera egon da, filma aurkezten eta bere testigantza ematen, benetan hunkigarria izan da, mementu hori, osea, nola, txaloka eman diote ongi etorria, filma ikusi baino lehen, ez dakit ja batzuk historioa ezagutzen zuten ala ez, baina kontatu duenean, gertatu zena eta bere testigantza eta bere jarrera azaldu duenean, kriston isiltasuna zegoen aretoan, eta respetu handiz agurtu diote berriro joan eta gero. Nik uste hau esalako pertsonak eta esperientziak eredugarriak direla, eta gazteentzat, segun ze gauzak, urrun gelditzen dira, historiaren, liburuetan dagoen kontuak dira, eta haiek ez dira bizi, ez dute bizi, eta bizirek eukitzea testigantzak, eta, matxitzako kasuan bezala, ez da, oso garrantzitsua da, eta zinema bat, egoera horiei bizitza ematen dien ustez. Giza eskubideetan, Josemi, askotan hitz egiten dugu, egiaz, justiziaz eta erreparazioaz. Azkenean, zinemaldi batek, eta batez ere giza eskubideen zinemaldi batek, horretan asko lagundu dezakelako, ez? Eta orain txari zara gazteen inguruan hitz egiten. Nolako erramientak izan daitezke filmeak, laburrak, luzeak, egunerokoan, hau da eskoletan ere, eta ez bakarrik zinemaldietan, baita erabiltzeko garaian, zure ustez? Adibidez, gure kasuan, ikastolentzako emanaldietan sortzen ditugu zenbait gida didaktiko, filmak ikusi baino lehen, eta filmak ikusi eta gero hausnartzeko, eta balore batzuk hartu, eta segun filmaren arabera, izan daiteke ingurumen gai bat, edo hori barkamenaren inguruko, familia eredu berriak, eta horrek ematen du aukera gehiago lantzeko filmak. Beste aukera bat izan daiteke, adituak izatea aretoan, solasaldiak garatzeko, edo gure testuak webgunean adibidez baita ere, testu inguru bat emateko zenbait filmei, baina batez ere, zinemak duena da, unkitzeko eta harrapatzeko, audientzia harrapatzeko ahalmen hori. Eta hori da, agian historia liburuek ez dutena. Ordu erdi batean, edo 2 ordu, edo 15 minututan film laburra bada, ziurazki ezagutuko edo sentituko duzu, gai bati buruz sentituko duzu gehiago, ez dakit zenbat testu liburu irakurri baino, orduan adibidez gaur gazte batek esaten zidan Maixabel ikusi eta gero, eta negarrez zegoen filma bukatu eta gero. Negarrez zegoen benetako historioa ikusita, naiz eta aktorekin izan da bar, da benetako historioa, eta esan dit, ez da, aspaldien nuen negar egiten film batekin, eta ziur nago, negar horietatik, gertuko dela kuriositatea, gehiago ikertzeko, gehiago jakiteko, Euskal Herriko mementu latxei buruz, eta kasu honetan Maixabel Lasaren lanari buruz, eta horrela ikasten da historia, nik pentsatzen dut,
horrela baita ere hausnartzen dugu gure baloreen inguruan. Josemi, egitaroaz aparte, pelikulez aparte, beste hainbat jarduerak gehigarri ere baditu, giza eskubideen zinemaldiak, 6 bat erakusketa ero badira ikusteko moduan, giza eskubideen aldeko pedagogia baliabideen laugarren azoka ere egintzen, iragan larun batean, eta beste ekimenetako bat, nolabait ere, zinemaldia Donostiako espetxera leku aldatzea, 3 pelikula eskainiko dira, edo eskaini dira. Bai, eskaini dira, gaur goizean bertan, 3 film labur eskaini dituguan, eta, esan digute, benetan esperientzia polita izan da. Badaramagu 4 urte inguru hori egiten, Maltuteneko jendearekin eta hezitzaileekin, eta gaur adibidez Maider Oleaga eta Oskar Tejedor zinegileak egon dira, bere lanak aurkezten, ez da bakarrik lanak, film labur interesgarriak eskaintzea, posible badu sortzaileak egotea eztabaidatzeko eta komentatzeko filmen ideiak eta filmen gaiak, beti, esperientzia beresgarriagoa da, eta kasu honetan, horrela ematen du, atera dela, Maider Oleaga berak esan digu, nahiko pozik zegoela, emaitzarekin, eta beti da publiko, kurioso, eta hori da beti eskertzen duguna, eta dauka harremana gure inklusibitate irizpidearekin. Baita ere, alde bat bestaldetik, sortzen ditugu gorrentzako pertsonak aspiratziak, audiodeskrizioak ere baditugu zenbait emanalditan, ez da bakarrik edukia, baizik eta nola eta nora eta nortzu eta nori eraman eduki hori. Eta nire ustez, baita ere giza eskubideen zinemaldia baten papera hori izan behar da. When I've lost all care for the things I own, that's when I miss you, that's when I miss you, that's when I miss you, you who are my home. Badakizue guk gure aletxoa jarri dugula giza eskubideen 19. zinemaldi honetan? Ze aletxo? Gure Instagramean, sartzen baldin bazarete, 2. kafearen Instagramean, hortxe galdera bat jarri dugu. Begiratu jolasa aurkeztu zuten, Donostiako giza eskubideen zinemaldiko online jolasa, Euskadiko garapenerako gobernuz kanpoko erakunden koordinakundeak sortu du, eta, bertan dago programazio ofizialan, apirilaren 1-tik 8 bitartean, eta 10 galdera dira. Zertarako, ikusteko noraino heltzen den gure begirada aipatu dugu gaur kontzientziaren mundu eguna dela, beraz, aproposa gaurko eguna, eta galdera gure Instagramean abildua 2. kafean jarri dugu, eta ezagitzuek erantzuna badakizuen, baina galdera honakoa da. Zenbat litro ur behar dira kotoizko kamiseta bat egiteko? Eta aukerak dira, garbitzeko 20 balde, 27 bainuontzi, 6 bider, 4 bider, 2 igeriliku bat, edo, baina ura behar da. Beraz, hortxe 4 aukerak, erantzuten joan, eta horixe da, 10 galderetako bat, baina 10 galderak begiratun dauzkazute, irubikoitza.ongdeuskadi.org-en sartzen baldin bazarete hortxe duzue jolasa oso-osorik, eta, zer aipatu behar dugu, badagoela saria, parte hartzaileen artean 5 bonus zozkatuko ditugu Donostiako saretuz kontsumo eraldatzailearen sareko dendetan gastatzeko. Eta galdera bota dugu, eta gauza bat aipatu behar dizuet. Ez dute asmatu. Gutxi batzuk asmatu dute, baina ez denek, ez dakigu benetan ze kostu duen kotoizko kamiseta bat egiteak. Beraz, beharrezkoak oraindik giza eskubideen zinemaldiak egiten dituen aldarrikapen hauek. Jakina baietz. Josemi, Donostiko edo giza eskubideen zinemaldia, hau gurea dena, edo behintzat ni oso guretzat dudana,
Beste zinemaldi, nazioarteko beste giza eskubideen zinemaldi batzuekin elkarlanak ere egiten dituzue. Nola da hori? Nola da erlazio hori eta nola hornitzen zarete edo saretzen zarete zuen artean? Bai, existitzen da, badago sare bat, Human Rights Film Network da, eta gaude, orain, bueno, iaz, urtez urte badoa azten, eta orain nire ustez gaudela 30 inguru zinemaldi mundu mailan, Europan hasi zen batez ere, baina gero joan dira gehitzen Afrikako, Asiako, Amerikako zinemaldian hitzak. Beti egiten dugu, saiatzen gara bilera presentzial bat egitea, Amsterdamen, azaroan, eta gero, orain online munduarekin, posible dugu online bilerak egitea, batzordeak sortzen dira, elkarlana sustatzeko, komunikazioan edo proiektu desberdinetan, kanpainak adibidez sustatzeko edo babesteko beste kide batzuk jasaten dituzten erasoak, zeren beti ez da oso erraza zinemaldi, giza eskubideen zinemaldi bat egitea, lekuaren arabera eta herrialdearen arabera, badaude batzuk asko zailagoa dutenak, eta jasatzen dute erakundeen erasoak edo lobien erasoak, eta horren aurrean guztion babesa izatea garrantzitsua izaten da, eta bestaldetik partekatzen dugu filmen informazioa. Adibidez, norbait nahi badu zer Euskal Herriaren inguruan, guri galdetuko digute, Txekoslovakian edo Argentinan adibidez, eta aldrebes baita ere, beste zentzu batean. Oso ondo dago, eta nazioarteko kontaktu horiek eta sare horiek eukitza beti da garrantzitsua bezalako zinemaldietan, zeren mundua mugarik gabekoa izan daiteke, nahi badugu, edo muga asko izan ditzake, segun. Orduan, gure kasuan eta giza eskubideen zinemaldien kasuan saiatzen gara muga horiek gainditzea eta hurbiltzea gure artean. Zaintzari oberenak emanez kanpoan. Bueno, Joseme, aipatu dugu, oraindik ere jaialdiak bide erdia egin duela gutxi gora bera, geratzen denaren inguruan, aurrez Matxitxako aipatu dugu, gaur iluntzean bertan, mendik ordu terdira, arratsaldean 7:00 Norte Salvaje eskainiko dela, ostiraleko Saharako formakuntza eskola horren inguruko ekitaldia ere aipatu dugu. Horrez gain, zer aipatuko zenuke geratzen denaren inguruan? Bai, zer falta zego, baita ere ostegunean Ukraniaren inguruan izango dugu emanaldi hori, eta itxiera galan edo ostiralean, 8:00, eskainiko dugu Robergedigian Frantziako zuzendariaren azkenengo lana, Malituiz, Robergedigian jasosun gure horrezko saria duela zenbait urte, eta beti da zinegile interesgarria, kasu honetan film historiko batekin, Maliko iraultzaren inguruan, eta banatuko ditugu sariak, aurtengo sariak, bai Amnesty Internationaleko saria, publikoaren saria film luze honenari, eta gazte epaimahaiaren saria film labur honenari. Entzulei gogoraraziko diegu, hortxe, egitarau osoa eta ekitaldietarako sareren salmenta, zinema eta giza eskubideak.eus webgunean dutela, informazioa eta ekitaldi guztien inguruko informazio eta baita ere digun moduan, sarrerak eskuratzeko aukera ere. Josemi Beltran, mila esker gaurkoan bigarren kafean, zinemaldiaren inguruko guztiak hain ondo azaltzeagatik, ondo joan dadila geratzen dena, eta aurrera gore izango dugu elkarren berri. Mila esker zuei baita ere babesagatik, mila esker. Josemi, egurre, jarrai dezagun, egurra ematen, egurra, maitasunez. Jarraitu behar dugu. Jarraitu behar dugu. Agur. Barra zingiraran basordeka
Zatoz gotorleku bat dut bizkarrean. Doana munduaren kontrakarrean. Imaginatu zaitut arnaskantuka, nire gorputz gainean erdikatuka. Hasta muka jarraitu dut ataparka, inoiz baino ederrago zaude dardarka. Gaur tristura darizu, desegonkor mine ematen badizu. Ez egonor, ez egonor. Zatozutzi egunari gaua hor baitzen, ez dakiz ziurlen den edo orain zen. Ino nahi laiotza izango zerik, heldu banizu eta heldu bazenik. Heldu banizu eta heldu bazenik. Beti horren zaurizu, desegonkor hone egiten badizu. Gelditu hor, Eta zuek ere gelditu hor, Ze gauzatxoak datoz, eta gauza bat kontatu behar dizuegu. Korrikarekin lotura estua duena, bai etziulen? Bai, izan ere aurrekoan ere aipatu genuen, nola apirilaren 10ean, korrika Donostian amaitzen den egunean, naizek gune berezi bat jarriko zuen, eta gaur eguerdian, gune horretan izango den gitarauaren berri eman da, nolabait ere aurkezpen ekitaldia eginda. Donostiako Zuloaga plazan izango da naizen gune berezi hori, korrikaren 22. ekitaldia 12:30 amaituko da Bulebarrean, eta ordubietatik aurrera, ez da festagirorik faltako, esan bezala Zuloaga plazan. Ordubietan, elektrotxaranga piratarekin hasiko da egitaraua, ordubiterdietan auzoko egitasmoaren aurkezpen egingo dute, eta 3 Gipuzkoako gazte sortzaile sarearen aurkezpen emanaldia izango da. 4 aurrera berriz, musikak hartuko du protagonismoa Zuloaga plazan, naiz gune horretan, 4 Lamiak taldea hariko da, 5 Mugan taldearen txanda izango da, eta 6 ETS taldeak borobilduko du jaia. Eta egun osoan zehar, jatekoa eta edatekoa eta eskainiko da Zuloaga plazan. Aipatu, bai, Goiuri esan? Ez, esan nahi nuen, ez dakit, igandea urruti dagoela oraindik, eta ez dakit, pazientzia gutxikoak balin bazarete, lasai egoteko, Lamiak taldea bihar egongo delako gurekin, 2. kafe hartzen. Eta formatu ezberdinan ikusteko aukera ez da, gurean formatu lasaiagoan, eta igandean, egurrean ikusteko aukera izango da, Zuloaga plazan. Eta aipatu duen egitaragoaz gain, naiz irratiak ere zuzeneko emisio egingo du egun osoan zehar, gune horretatik bertatik, 10 aurrera, korrikaren azken kilometroak eta amaiera zuzenean kontatuko dira, Inara Rodriguezek idatuko duen saio berezian. Azken kilometroetako emozioa zuzenean jarraitu ahal izango da, eta bukaerako ekitaldea, Bulebarrean egingo den ekitaldi hori, Bulebarretik bertatik kontatuko da. Eta arratsaldean 3 6 musikaria saio berezi egingo du Iker Gurrutxagak, Zuloaga plazatik bertatik, eta bertan, gonbidatu berezi ugari izango dira. Ui, ama! Hemen baizin judan, busti-bustiak nigan. Korrikakoak oraintxe bertan zuzenekoaren arabera behintzat, zuzenekoak gezurrik ez badu esaten behintzat, goinin daude eta jende mordoa dago.
elurra ikusten da errepide bazterrean, eta beraz ondo jantzita hemen ikusten ditugu bufanda batzuk, jertxeak, galtza luzeak, eta korrika ari dira. Eta ume txiki batek darama lekukoa, eta hori izaten da beti superpolita. Badakizue, korrikaren azken kilometroak naizen eskutik. Naiz gunea, igande honetan korrikaren amaiera festan. Zuloaga plazako naiz gunean ordu bat erdietatik aurrera elektrotxaranga eta gazte sortzaileen emanaldia. 4:00 lamiak, 5:00 mugan. Eta festa borobiltzeko 6:00 aurrera ETS. Txosnak ere izango dira jateko eta edatekoarekin eta 3:00 aurrera musikaria irratsaio berezia naiz gunetik bertatik, gonbidatu ereziekin. Eta goizeko 10:00 hasita informazioaren aria berezia, korrikaren amaiera zuzenean entzun eta ikusi ahal izateko. Naiz eta naiz irratia, hitzekin. Zuekin batera. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden sentitzen amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalario. Saioa hasi dugunean, hemen gure itxatean, adakize bigarren kafean txata edukitzen dugula, Arkakusok oraintxe idatzi du kaixo txat, batxat horretan Arkakusok berak Iruñe Astizek idatzi du ikusi alduzue Erramunen aurpegia zetaken kanta berriaren bideoklipean, itzuleraren bideoklipean, horregatik bere omenez kanta jartzea erabaki dugu. Eta bai Arkakuso ikusi dugu aurpegia eta ikusi ditugu memeak. Erkidetasunaren bozera maile. Xoriak mugaren. Baina hurrengo gonbidatuak ez datoz, horren inguruan hitz egitera. Ez, klase ematera datoz. Esaera zar berri bat erakutsi nahi dugute. Begira, entzun. Egona dilo eta jango duk me. Zozoak belari ipurbeltz. Urrutiko intxaurrak 14 gerturatu eta 4. Dagoenean bonbon, ez dagoenean egon. Denok ezagutzen ditugu atxotitz edo esaera zar hauek. Herri erabilerako esaldi zuzen zehatz eta xeak dira. Ahoz-aho transmititu eta tradizio luzea dutenak eta gehienetan irakaspen morala dutenak. Euskal Herrian badugu atxotitz berri bat. Tradizio motzekoa eta ahoz-aho transmititu ordez sareetan elkarbanatu daitekena. Hori bai, irakaspen moralarena ez zakituanik. Atxotitza honakoa da. Egin tril eta izan abil. Betiko Zuhurrago gara izango xori. Baina abila zertan? Ligatzen edo jendea ezagutzen eta tril egiten? Baina ez dakigu zerten tril egitea. Bueno, beraiek azaldu digutenaren arabera, elkarrekin topatzea da. Twitterren jendea ezagutzeko bide berri bat da traola egin trail. Sare sozialaren Twitter Space tresnaz baliatuta, erabiltzaileek audiogela batean sartu eta elkar ezagutzen hasteko aukera izango dute. Ligatu nahi duen jendea, lagun berrien bila da bilena, edo galdera bihurriak egin nahi dituen norbait. Espazio libre bada. Topagune bat. Martxoan abiatu zuten ekimena eta gaur gauean, gaueko 10:00 berriro hitzordu antolatu dute traola egin trileko antolatzaileek. Eta guk topagune horietan zer gertatzen den jakin nahi dugu. Beraz, gurera gonbidatu ditugu Eneko ekin eta Iruñe Arkakuso. Arratsaldeon kuadrilla. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon.
Kakusto! Baino, ez dakit nola jarri, horrela bihotzak, osea, ateratzen zaizkit hola begitzen. Horrela, edo nire ikaslek erakutsi daten bezala, en plan hori. Nola? Hau hasi, zentzua du. Irratitik entzuten ari direnentzat, Arkakusok egin du, ezakita saltzen. Ostra, bueno, berez bihotz, hau da, atza hau da bihotzatza, ez da? Bi bihotzak. Bai. Ba, bi bihotzatzak tente jarri ditu, eta gero, batera ipini, eta hortik ja beste 3. bihotz bat atera du. Bueno, pixkat komplikatua, baina bai, oso ondo. Baina bai. Eta horretaz gain, ze bihotz hori ez duzue ikusi, baina agian irratitik entzuten ari balin bazarete ez duzue ikusten Arkakusoren aurpegian dagoena. Betaurreko batzuk ditu, tril jartzen du betaurrekoetan. Guztiz, prest etorri zaigu gurera Arkakuso? Bai, eske larun batean, justo gainera abesti hori jarri duzula, egon nintzen, nola da, Zegide erraden festean, eta atera genituen olako pegatina moloiak, ze semaforoa ez, baina guri bai gustatzen zaigula tril egitea. Eta, bueno, hortikan ibili ziren beste tuitzlari batzuk, makete erratikoak, edo eta beste txiolari batzuk. Eta, bueno, zabaldu genituen, bai, egin trilen pegatinak eta baita zertan datzan ere. Orain, ikusiko dugu gogoratzen diren gaur sartzea. Hori da, zertan datza, hori aipatu behar dugu, jarraitu aurretik. Ze ekimena, Gerald Kerolek sortutako Traola Tindercat ekimena oinarrituta dago. Egin trilek funtzionamendu antzekoa daukaineko? Ez, osea, inspirazio bezala balio izan zigun, baino gu gurera ekarri dugu. Ez dugu imitatu nahi izan funtzionamendua bera, baizik eta espiritua pixka bat, eta gurera moldatu, eta pentsatzen egon ginen, ea nola egin genezaken guk, ea zer funtzionaz ezaken, ea zerkez, eta pixka bat hori gurera. Eta, de hecho, esango nuke, gurean asko remarkatzen dugun gauza bat dela jendea ezagutzeko espazio bat. Oso altu dakat, jendea... Vale. Hori, jendea ezagutzeko espazio bat dala, eta seguraski Tindercaten askoz presenteago dago ligatzea bere horretan, ez? Eta gu pixka bat hortikan ateratzen saiatu ginen. Bai, hori, ikusten genuen, Kataluniako kontestua eta Euskal Herrikoa ez dela berdina, ez? Hemen ez dugu, nik uste dut, hau gure iritziz, hain modu askean, hitz egiten harreman sexual eta afektiboen inguruan, orduan, oso zaila izango zen horrelako, katalanen formatu bera hemen ezartzean. Ikuste dut askotan ere horretan faiatu izan dugula, ez beste ekimen batzuk ona ekartzean, eta nik uste dut kontuan izan behar dugu non gauden, zintzuk diren gure beharrak, eta hori orduan enekok esan duen bezala, kontsultorioaren formatu antzekoagoa du, baina, espazio ireki bat da, azken finean, jendea ezagutzeko. Gero. Neri gustatzen zaite esatea, gehiago daukala formatu aldetik, gehiago daukala eta referentzia moduan, gaztesareak zeukan, eske askotan esan dut dakit, baina benetan, gaztesarea sortu zanean niko 20 urte nezkan, eta Izarapeko aholkuak izan zen boom bat, eta nik ikusten dut, nik identifikatzen dut, nik pentsatzakoan egin trili buruz, identifikatzen dut Izarapeko aholkuaken audio bertsio batekin, Tindercatekin, baino, naiz eta Tindercat gabe segurazki hauetan egongo. Baino eredu aldetik, identifikatzen dut gehiago horrekin. Eta topagune honen urrengo hitzordua gaur bertan izango da, gaueko 10:00. Parte hartzeko zer egin behar dugu? Twitter kontu bat eduki eta listo? Twitter kontua baldin baduzue, onena, ze horrela, agian lehenengoan ez, baina bigarrenean, hirugarrenean, ahots bidez parte hartu nahi izan ez gero, aukera izango duzue. Hala ere, ez da beharrezkoa saioa entzuteko Twitter izatea, eta parte hartzeko ere ez.
guk DM-ak edo mezu zuzenak, mezu pribatuak irekiak ditugu, bai Twitter bidez eta baita Instagram bidez, eta gainera Instagramen demagun norbaitek ez daukala Twitterrik eta beraz ezin du ahots bidez zuzenean parte hartu, Instagram bidez bidali diezaio bidali aldugu. Diezagukute. Hori da. Audio bat, edo testu formatuan. Eta badago parte hartzen limitea, edo toperik badago? Esan ezu, izlari aldetik. Oida, izlarien aldetik. Bueno, aldi berean uste, orain muga 10 pertsonan dagola, baina esperientziak erakutsi gu baita ere rotatzen jutea garrantzitsua dela, orduan saiatzen gea hitza hartzen dunean jendeak izatea gauza konkretu bat espresatzeko edo, eta gero kentzen zaio, eta horrela juten da rotatzen, orduan ez dago arriskua muga hortara iristeko. Eta gero, norbaitek eskatzen badu berriz, ematen zaio berriz, baina saiatzen gea ez eukitzen denbora guztian jende guztia. Gaur gauean aipatu bezala 10etan izango da hurrengo hitzordua, eta nik Twitterren ikusi dut, hau ez dakit egia den ala ez, saiatuko zaretela korrikaren furgonetarekin harremanetan jartzen. Batek daki. Nik badazpada, eta hau, eneko kezaki, nik badazpada, gaueko 10etan puntuan, egongo nintzateke adi sartzeko. Ze ondo sartzen duzun ekimena. Egia da pentsatu genula egun ginen bi asteren artean, aste honetan eta aurrengoan egun ginen pentsatzen, eta erabaki genuen nau korrika zegolako, eta iruditzen zitzaigun korrikaren baitan, guaiagoa zala. Orduan, esan nahi, eta aste hau premeditatuki hartu genuen, eta ez urrengoa. Eta badugu bat aste honetarako. Nahi duzu jakin zein den? Noski. Egin tril? Eta izan abil. Egin tril korrikan? Ui, ene! Korritzako moduko delako. Honek esplikazioa behar du. Nere herrian ni naiz lasartearra. Nere herrian egiten da Euskararen maratoia. Eta Euskararen maratoian, esloganetako bat zazpigarren uste, agian konfunduten nago, izan zen korritzeko modukoa. Eta orduan, nire buruan konexioa egin nun, eta egin tril korritzeko modukoa delako, bum. Oso ona da. Egin tril korritzekoa delako, bai. Arro esan berda, lasai, lotxatu gabe. Errima asonantea du gainera. Bai, ederra oso. Zer, guzti korrikak ligatzeko balio duela? Korrikak gauza honetarako, guztietarako balio du. Hala, esan dut. Julen bai? Bai. Eta beak, bai. Ui, ligatu zuen ez korrikan? Jarri da urpegia. Baina ez esan ezin denik, Hori da. Norben esperientzia bat ez dugu hartzen, Korrikaren barruan ere dago, korrika hasierako festa, korrika bukaerako festa, eta baiketa korrika pasatzen denean geratzen den parranda hori, edo aurretik dagoen parranda hori. Ubera, korrikaren uberan. Bai. Aukera asko eskaintzen dizkigu korrikak. Lehen aipatu duzue, han izan zinetela, zeinen ederra izango den festen izan zinetela, Twitterren bazegoela ez dakit traola Tinder fest egiteko intentzioa. Zer moduzko esperientzia izan zen? Zehazki zer. Una? Ez, egon zen oso polita. Egon ziren pertsona batzuk egintrili esker elkar ezagutu zutenak Lunaki abeslariaren jarraitzaileak direnak eta egintrilen elkar ezagutu zuten, jarraitu izan dute hitz egiten eta desvirtualizazioa egon zen. Desvirtualizazioa egon zen. Ez da desbirgazioa, ez desvirtualizazioa. Wow. Ui, bota diezu, beste eslogan bat iteko amua. Beraz,
Baina nola gertatu zen, hau da, egin trili esker jakin zuten biak lunakiren jarraitzaileak zirela, edo nola gertatu zen hau? Hori da, ze batek bazuen izenan, kasu honetan, enaraki, eta beste batzuk sartu ziren esaten, lunaki asko gustatzen zitza, bla, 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 eta, match? Ze ona! Bueno, hori da helburua ez, azken finean, egin trilien helburua, jendea ezagutzea. Gainera egin trilen hitz egin zuten lehenengo aldiz, ez? Ez naiz Bai, ez zuten elkar euren ahotsa ditu, aurretikan. Oi, baina ze polita. Ui, gaur 10:00 badakizu zer egin behar dugun, Adi denok. Hor sartu. Parte hartzaiek, badago horrela profil konkreturik, edo adin guztietako jendea dago, neskak mutilak baino gehiago, zerbait aztertzeko aukera izan duzue? Oraindik gutxi, esango nuke oraindik gutxi. Baina nik uste dut egia errateko izan dugun gutxian, egia da agian akaparatzaileenak gizonezkoak izan direla. Baina hori lehenengo saioan okurritu zitzaigun, baina gero jakin dugu pixkat ere ikusten ez, eta Tinderkatekoek nola kudatzen duten hori, azkenean ibilbide luzeagoa dutela, eta gu azkenean jaio berriak baino ez gara, eta aldatu genuenetik dinamika, por cierto, ere, hemendikan agurtu behar dugu Jokin Arroba kafearen semea ere gure taldeko kide dela, bera ere hor ibiltzen da, bereziki Spacean, hau da, audiogela horretan gertatzen dena, txiokatu edo txiotan bihurtzen duena, eta klaro, ezin gara berataz ahaztu. Eta, baina, bueno, ala ere nik esango nuke, 20-30 inguruko tarte horretan. Gero bai, badago jende pilo bat, entzuten da bilena, eta klaro, guk ezin ditugu ikusi zenbat pertsona dauden entzuten Twitterrik ez dutenak. Eta egia baita ere, ez degula pentsatzen, osea, ez dugu bideratzen adin zehatz bateko entzako bakarrik izateko, hau da, oraingoz horrek jende adintarte batek agian parte hartzen du gehien, baina segurazki baita ere da Twitter modu horretan erabiltzen dutelako gehiago, ez beste zerrengatik. Eta bai, egia da lehen esan dezuna, erabaki genuna rotatzen jutea izlariak izan zen horregatik. Lehengo saioa oso kaotikoa izan zen, porque jende asko sartzen zen, ez zenion hitzak entzen, eta de repente kriston kaosa bihurtu zen. Hor junginen ikusten, hori ondo etorriko litzai gukela, pues, dinamismo pixka bat emateko, jende gehiago parte hartzeko, jendea erosago egoteko, eta bueno, ikasten goaz, ezkenean ikasten goaz. Zenbagarrena izango da gaurkoa? 3 edo 4. Ez dakit. 3. Bai, ez da nitek ez dakit. Hori, pixkanaka, korrika bezala. Tipitapa eta ikasten. Baina galdera bat arkakuso, nik pegatina horiek nahi ditut, lortu ditzazket nola baita? Bai, Iruñera etorriz. Ui! Hemendikan, nola da? Eksklusiba. Primizia bat. Abesti edo zerbait jarri zazu ez primizia. Neon. Egon. A ber, ez dakit jarri primiziarako, igual, hola, redoble bat. Bueno, Sanfer biletan, pegatinak, eta uztailaren bukaeran, zer dago, azkeneko ostiral talarun batean atarrabian, ator txurroken ere, pegatinak. Ari gara saiatu gara, hola, ea, Guari gara saiatzen gauz askotan. Bai, oso praktikoak zarte. Hau da, zuzenean egitea saioa. Hemendikan atortxuko antolatzailei, deialdia. Hau da, nahiko zenukete, egin tril zuzeneko bat, atortxun. Adibidez? A ber, ideia bezala oso ondo sonatzen du. Geo jendeak nolera entzuten duen ja tal. Baina ideia bezala oso ondo sonatzen du. Esatezu, gaina atortxun jende asko juntatzen da, tal, igual ez dituzu lagunak, igual ez duten nahi jun, zu juna ezun lekura, tal. Hori.
Ta gaur ere, de hecho, orain esaten dut, ez da primizia bat, baina orain esaten dut, korrika bukatzen da segituan. Orduan, ez daukanak plana edo bere lagunak ez dijoaz dela oso batzuk dialako lo que sea, pues egin trilen sartzen da, eta igual ateratzen da planarekin korrikan amaiererako. Eta Horteako ere badagola, ez? Bai. Oi, oso ondarkak oso, horrela bai. Ai, ze loturak egiten dituzuen. Oi, da, egin trilen ezagutu, eta naizen gunean, aratxaldea pasa. Aizu, kriston plana da. Aitortu behar dugu, behin egin genuela hemen reportaje moduko bat Euskal Herriko jaialdien inguruan, eta ez dut gogoan hori izan zen, baina hemen asko aipatu genuen atortxurroken zenbat ligatzen den. Bai, da gure entzulek esan ziguten, atortxurroken hor badagoela, Euskal Oasia hori omen da. Ara! Bai, beraz, egin tril eta atortxurrok hor featurin bat egitea, kriston ideia da. Beraz, guk ere hemendik atortxun norbaitek entzuten bagaitu, atortxuko antolatzailearen batek jakin dezazuela. Begira, ate 2003 ateak dio, atortxun asko ligatzen da bai. Eta horrek esan nahi doze pentsa. Ojo ate. Kontatu ezakezu zerbait, ate? Ez dakit noiz bait ligatu duzun atortxu, baina... Kontatu, ezin dezaken guztia. Ui. Baina askorako, eta horretarako ze egin behar duzue? Gaur gauean, gaueko 10:00, Twitterren, @egintril edo jarraitu, Spacean sartu, eta bueno, Twitter ez baduzu ere, entzun dezakezue, gurekin nola parte hartu, zuzenean sartuta, Twitterreko kontua baldin baduzu, de lujo. Zuenarekin ez baduzu hitz egin nahi, sortu beste bat, oso erraza da. Eta bueno, ez baduzue, oso perezitan dia ematen dizuelako, hartu zuen ondokoari eta egin bere izenean. Ez, broma da, hori ez. Baina bai Instagram bidez, bidali mezu zuzenak eta inkluso audio bat, agian esaten, wow, ze jatorrak zareten, edo begira bigarren kafekoak, goiuri, atortxun, espero zaitut, edo lako Vale, jazta, konbentzitu nauzu, sartuko naiz. Neskonek lana kentzen digu, dena egin du. Baina denoi batera. Egin du azalpena, egin du botadu amua, listo, ez daukagu ezer gehitzeko, arkakusok dena esan du. Eta arratsaldeko 6ak gertu ditugunez, agurtu egin behar zaituztegu, pentsatzen... Bai, zer. Bota. Bueno, orduan, Julen, gaurko plana zein da? Gaur gauerako plana zein da? Julen? Bat eta bakarra, ez da? 10:00 Twitterren sartu. Oso ongi. Txaran. Bai, ez da? Dudarik gabe. Nabari da Iruñe irakaslea dela, Nola errepasatzen duen, eskerrik asko gaztek, gauean elkar ikusiko dugu agian, ziurrenik, beraz, gaueko 10:00 arte itxaron beharko dugu, baina ez da asko geratzen, beraz, gero arte ekipo, eskerrik asko. Ondo izan, agur. Zaindu! Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Badakizue oinak berotu nahi balin badituzue, gaur gauean egin trilen horretarako norbait topa dezakezue, baina esan duten bezala ez da soilik ligatzeko, jendea ezagutzeko balio du, beraz gu han izango gara, baina arratsaldeko 6ak gainean ditugu eta azken errepasotxoa egingo dugu esandakoari.
Naiz gunea korrikaren azkeneko egunean, igandean, apirilak 10, okerez ba naiz, apirilak 10. Apirilak 10, ordu bietatik, irratiaren emisioa egun guztian zehar bertatik, korrikaren amaieraren naiz irratian entzuteko aukera izango da, 3 aurrera musikaria berezia, bertatik Iker Gurrutxagarekin, Zuloaga plazatik, eta ordu bietatik aurrera, bete-beteko gitarra Zuloaga plaza horretan, naiz gunean, elektrotxaranga, aipatu duitugun beste bi ekitaldi ere bai, auzo gitasmoaren aurkezpena, Gipuzkoako gazte sortzaile sarearen aurkezpena ere bai, eta lauterritatik aurrera musika, Lamiak, Mugan eta ETS taldea, esan bezala igandean, naiz gunean, Donostiako Zuloaga plazan. ETS taldearekin agur esango dizuegu. Goaz bihar arte, bihar arratsaldeko 4 hemen izango gara, Lamiak taldea etorriko da gurera, beraz, bihar arte, badakizue, 2 hitzordu, gaur gaueko egin tril eta biharko bigarren kafea. Agur, agur! Zure usainaren oroitzapena, zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko hitzordua, egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora, zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat, zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak, egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak, ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako beak baitira zurekin batera, zurekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela, zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat, zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitu dala, egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak, ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako beak baitira zurekin batera, zurekin batera. Keep calm and bigarren kafea.